Kaixo, Frank. Apa, Frank. Arratsaldeon eta ongi etorri. Arratsaldeon. Ui, Frank, zema gauza ditugun zurekin? Bai. Aipatzeko. Bai. Azteko, Frank Dolosor bezala ezagutzen zaitugu, baina zuk goitizen bat edo ez izen bat ere baduzu, ez da, altza. Bai, hori zen aitatxi, gure aitaren... Altza. Altza, bai. Zura, egu. Hori da? Bai, hori aitatxi zen, aitatxi zena gure aitaren aita, eta altza, deitzen zioten nola deneri, eta hori galdu zen pixka bat osabari jaten zioten, oti hori jaten zioten, Jean-Pierre altza, Matin altza, aitatxiri, eta gero aitari ez zioten baitezpa erraten, baina Dolosor edo altzatarrak edo gola, eta gero hasi nintzelarik idazten, liburuak idazten, orduan pentsatu nuen, hartuko dutolako zera bat eta altza. Bai, maititut gauza bereziak ere izen eta deiturekin, zeren nire deitura bizena Dolosor hori gauza bitxia da, hori ez da ez eskuara, ez espainola, ez frantsesa, eta zer jote den, duela zonbait urte jakin ginuen Dorronsoro dela, eta gure familia taundik ateratzen dela, hori ere jakin dut berrikitan, taun berrikitan bisitatu. Baita zu ere. Bueno, Hiru zarete? Garandiaran eta Dorronsoro. Belartza benetan, bakizu. Hiru zarete hemen? Ba, esaten da mundua handik sortu otezen. Hori da. Seguru. Artemaldean egongo zan dena, Seguru. Fran, zure ibilbidea pixkatxo bat berrikusiko dugu, asgaitezen gaur egundik, izan ere Baionako Jaio France Bleu Pays Basque edo Urdin Euskal Herria irratian aritzen zara lanean, egia da, emankizun gehienak frantses direla, baina euskaraz ere bai. Zer lantzen duzue? Bada euskaraz egia da irratia frantsesez dela, baina euskarak badu bere tartea, orduan programak alde batetik, oren bateko emankizuna bada eguerditan, Xixilifua lankideak egiten duena, Aino Altunak ere bai, eta gero hori zazpietan berritzen baten dute atxaldetan, eta guk goizetan euskarazko berrisailak egiten ditugu, orduan goiz-goizik jekitzen gara, gaur adibidez goizeko 2etan jeki, 3etan sartu, eta gero dena prestatu 3etatik 6etara, eta gero 6ak eterdi, 7ak eterdi, 8ak eterditan euskaraz aritzen gara hor tarte batez, eta gero frantsesez ere egokitzen zait tarte bat hola egitea, eta goizeko elkarrizketa ere nik egiten dut, eta hor ibiltzen gara batetik bertzera, eta egia da euskarak behar bada behar lukela toki gehiago, biztan da baiez, baina egonkortzea jadanik dagoena, eta biziki hausarta da irrati horrek egiten duena, zeren biziki entzuna baita, iparraldean han bagare 300.000 herritar, eta horietatik 53.000 entzuten dute, egunero, bereziki goizetan. Horrek egan nahi du, 6 herritarretik batek irrati hori entzuten duela, gero sare sozialetan ere bada presentzia handia, berze 30.000 lagunek entzuten dute, baina ez dute irrati bidez entzuten, beraz orotarat, 300.000 jendetatik, 80.000 jendek konexioa egiten du egunero. Orduan hor biztan da, lana handia eginda euskarak bere tokia izan dezan, eta ez dut nik asmatu, ni azkenik eta etorria naiz irrati hortarat, baina sortu dena urteetan, behar da hori pixkat egonkortu, osatu, eta erronka berria eman nion ere buruari, biztan da, ni Euskal Irrati Telebistan aritu naiz urteetan biziki gustura, hau nere etxea da, eta beti ala izanen da, eta badut lotura, Radio Euskadin badut oino tarte bat, Begoi Ebra lankidearekin, eta gero orain han lan egiten dut, 22 urtez aritu naiz hemen, gustorat, baina nire lanpostuan egiten alnuen guztia 200.000 aldiz egin baitut, eta gustora, maitasuna handiz, baina erronka berri bat, tarteka behar da, hola. Baina egia esan, siesta eginda etorriza. Goizeko ordu bietan egina, siesta egingo zen, posible. Goizeko 10ak eterditan atera lantokitik, eta bazkaldu aintzin nola pausa txiki bat, oren bat, gaur 2 ere egin ditut, nahi baino ongi etorri, eta gero atxalden egon ez ordu egite dituzu gutxi gara? 4 gauaz, eta gero berritze bat edo 2 egunean zehar, eta Gauean 10 aldean edo, oheratu egin. Lehenago. Noski, lehenago, ez? Zortziak eterditan, behatzietan lo izateko, eta 2ak arte, behatzietatik bietara. Bizimolde hori maite duzu, horrela orduak eta hori... Bai, gustatzen zen. Ongi datorkizu. Ni bitxian naiz, bakizu, behar dire. Eta erronka berriak, eta gero goizeko giro hori ere bada. Telebista ipatzen da, eta biztan da, telebista garrantzitsua da, zehan behar dut nik, eta telebista hain maite baitut, eta estimatzen ere zuek egiten duzuen emankizuna, baina nik jatiak badu olako xarma, zuek ere badakizue.
ibiltzen zareta irratian, eta irratia bertze lotura bat da hor, eta goizeko hori, eta bada hor, eta orkestra gizon bat, eta Jean-Claude bereziki hor, eta lankide berriak ezautu ditut, batzu euskaldunak bertzeak bat ere, gainera ez dira horkoak ere, ze ibiltzen baitire Radio France guzietan, Frantzia osoan, eta egia gustora, ze jende gaztea bada, etortzen dena, bere ideiekin, bere gauzekin, errukbia, nik baino askoz gehiago ezautzen dute, atzore hori biliziren, eta final erdian, Baionak irabazi baitu, orain finala izanen dugu igandean, eta ikasten haiekin, eta gauza bitxia da, zeren ni orain arte beti gazteena nintzen. Hori aldatzen da pixkanaka. Bai, eta beti familian ni naiz gazteena do txikiena. Gero lagunen artean ere beti gazteena, eta lantokian ere alazen, eta orain baditut ni baino gazteagoak, eta horiek harritzen dire orain ikusten dut, eta zuk Instagram baduzu, eta bai. Hori izango da, 22 urtez Euskal Irrati Telebistan lanen aritu zarelako, aipatu duzu urte asko lan egin duzu hemen, orain guretzat, oraindik zuzara Ipar Euskal Herriko albisten aurpegia. Mertze batzu ere izan dire, horreko da Guillaume Irigoyen, Ima Alvarez ere urtetan, jende butenek hasi zuen bide bat, eta baditugu jende biziki onak, nire Olaso, Aitor Zabaleta, eta gero egia da urtetan hori bilina izela, eta gustora zubi gintzan, kazetaritza egiten, zegu berriketaria gara, baina egia da gure egia berezia dela, zatitua baita, eta orduan horren aintzinean egin behar da informazioa eman, eta zubiak egin, ze beti iduitzen zait pasatzen dugula denbora zek bere isten gaituen. Zek bere isten gaituen badakigu, baina hori behin egan eta zer gero hobe aipatzea zek elkartzen gaituen. Badugu eskuara, badugu kantua, badugu ikaragarriko kultura, badugu bertsolaritza, eta ikusten dugu egi bat, orduan, aipatzen aldituzu berriak egun guzizola gauza txiki bat, gai batetik bertzera pasatu, baina gero ikusten dituzu ere gauzak etortzen, erakundetzen. Nik enuen uste, hasi nintzelarik, ikusiko nuela Euskal Hirigune elkargoa sortzen. Hori gero ez da aski. Hori izan da agian ilusio gehien eman dizun berria? Zuke... Hori eta gauza frango, aipatu dutan bezala erakundetzea, kulturan xilaba aipatuko nuke. Ni hau nintzelarik ezautu nintuen eta xampun eta alkat. Eta txomin ezponda ere hemen zen, elengualdian. Eta gero tarte handi bat egon zen. Eta gero torri ziren, zautzen dituzu, Amets eta Sustrai. Eta horiek ziren gazteenak. Eta guai horiek direk hasik zaharrenak, zaharrenak ez baina, bide bat egin dute. Eta hoitzena xilaba montatu zelarik eta ahitu ginen. Eta jaanik bazuen maila bat, bazen bide bat, eta nok erranen zuen, hor lan bat eginda. Eta sail hortan bezala, berzeetan ere, eta hori interesgarria da, horren lekuko izatea, hor bazterretik, hor da, bertsolaria izan gabe, baina beti hurbiletik eta segitu zaituztegu, eta egia da, hori interesgarria da ikustea, eta haunditzea erriarekin edo erritarrekin batean. Hainbat eta hainbat albiste kontatu dizkiguzu, horren testigu izan gara gu, eta izan da iparraldearen orena, ikutsitzagun albiste bat. Jaun Andereak agurterdi, Brebeta eta basoa euskaraz egiteko aukera aldarrikatu dute ikasle eta irakasle euskaltzaleak Donapaleun. Arratsalde honan gerutik, Europan munduko bigarren gerla bururatu zela ospatuko dugu ondoko egunetan, baina zer gertatzen da orduko ondarearekin. Intsomisioa aspaldiko kontua da batzuentzat, baina dokumentalaren egileak biziki argi du hori ezagutzeak edo gogoratzeak laguntza eman dezakela gaur egungo jendartean ere. Frank, iparraldeak behar du obligatuki bere tartea Euskal Telebistan? Nik uste dut baietz. Gero, biak denetan izan behar da. Telebistan irratian, sare sozialetan, TikToken ere bai, denetan egon behar da. Orain gauzak diren bezala, behar du diskriminazio positiboa edo hola, gero Ipar Euskal Herriak merezi duen bezala, berze lujaldea initzak ere, nik amets egiten dut, Bizkaiak izatea berea eta Bizkaiera jasoa hor eta erabiltzea eta gertzea. Euskalki guztiak egotea. Bai, eta Nafarroako mendialdean ere, horretzen naiz, denboran egon zen txipitxapa telebista orain ez da, baina balitzateke horreko. Gero egon behar da ere, albistegi orokorrean, hori segur. Gero egunerokoak ez du beti, badakigu ze emaitza ematen duen, hor bada berri volumen handia, agenda nok markatzen duen, eta hor bada gauza asko egiteko, ala ere lortu ditugu, eta gero
bide bat ideki da, gero ez ote den ari txiki egia hor gelditu, nire joitzen naiz, erabaki noelarik ustea Euskal Telebista, pentsatu nuen txio bat eginen dut, nik aipatzeko, ez dakit behar bada, norbaitek aipatuko zuela edo hola, hobenik egitea, eta orduan larun bat gau bat zen, eta idatzi nuen, hola eta hola, utziko dut Euskal Telebista, eta banoa irratirat. Eta argitu nintzen, zon bat mezu izan zen, zentan ere txio zera handiena izan zen. Bai, bio bat, nik ere irakoen mila impresio, eta ni impresionatu egon nintzen, eta mezuak izan dituen hor, eta gero, hori ona da, eta gustatu zen. Hori ez dut erraten, ni aintzinean emateko, bakarrik nik gauzak beti egin dituz maitasunez. Nik maite dut gure herria eta maite ditut gure herritarrak. Hori hola da. Berriketaria naiz, baina egiten dutalarik erreportai bat, nien saiatzen ez, ezin da egun guziz egin, eta ezin dute behar bada denek egin, baina egin behar dena da momentu bat bizi, guai bezala mandezal, ikusi, entzun, ni hainitz mintzatzen naiz, baina badakit ere isiltzen, eta egoten enazo sinesten. Isili nao. Hala, enautu sinesten. Nik uste gaur aurkezleak soberan daudela eta gu ere bai, Zuri zaila utzutan. Gomitatu nazuen iguai botako dituz eta iruditzen zaizkidanak. Baina, gero, momentu hori bizi eta horren laburpena egin. Eta hain da xoragarria gure egia, zeren hainitz ikasi dugu, guk eta Euskal Telebistan erreportaiak eginez, orduan bai, biztan da, hola eta hola, baina ikasi dugu, ezautu eta maitasun, eta errespetu handiarekin. Eta pentsatzen dut, behar bada jendeak hori ere sumatu duela. Eta zuk, Frank, urteak daramatzazu, muga pasatzen, urte guzti horietan muga lenguan dago, sakondu eginda alde kulturala, hurbildu eginda, nola bizi izan duzu evoluzio hori? Niretzat ez da mugarik, erran dutan bezala. Ez da baina bada. Ni Doniban Eloizunen sortu nintzen ama azkaindarra baita, eta ospitale horbilena antzen, aita senpertarra eta ni senpertarra naiz, baina erran dutan bezala familia Gipuzkoatik heldu da, amatxi arantzakoa zen, Bizkaiarekin, Bilborekin badut lotura ikaragarria, zeren bien artean bizitzen bainaiz, Lapurdi eta Bilbo artean, eta Arabako Errioxarekin ere lotura biziki handia dut, atzo ere nintzen. Niretzat mugarik ez da. Nik ez du dene gura sentitzen Ipar Euskal Herrikoa, hainitzeko lagatzen dute, hau Iparraldekoa, ez ni Euskal Herrikoa. Gero hori ez dute denek ala bizitzen, eta Euskal Zale diren hainitzek ere beti markatuko dute difentzia, hau Nafarra, hau ez dakitzea, hau ez dakit nungoa. Gero beharrik batzuek elgar eta atxematen dugu, eta antza gehiago, doite gehiago dugu, ez dakit, Donostiak batzukin, Oiartzungo batzukin, Bertze batzukin, baino. Gero, iduritzen zait Euskal Herria zazpi lujaldekin eta hor pixkat gibelerat egin dela, eta ez bakarrik eda bideetan, baizik eta alderdi eta sindikatu eta gizartean bera, ez dakit, duela urte batzu bertze molde batez bizitzen zen, eta bitxia da, zeren bada, herria hor da, aldatzen ari da nahi dut, baina bertze gauza guztiak ere aldatzen dire, baina argitzen nahi, zeren komunikazio aldetik tresna gehiago dugu orain lehen baino. Eta tresna horietan ez dut ikusten, eta ez dut ere olako, naiz ezkorra, baikorra izan behar da, eta humorea ere sartu behar dugu gure gauzetan, eta desdramatizatu eta gure arazoak, eta aintzinarat ere egin dugu, zenbait arazo, eta badire oino konpontzekoak, baina badire batzu gelditu direnak ere, eta horren lekuko izan gare. Baina Euskal Herria bada, eta hori zatitzen duenak, ejan dezala zergatik egiten duen.